Eixo da, noi. Bideo hontan, hirugarren modulo hontako lehenengo gaia zertan den azalduko dizuet, eta baita ere, zein zer egin egingo ditugun, eta nola antolatuko dugun lehenbiziko gaia. Online irakaskuntzaren atala nik kudeatuko dut, eta saio virtualak berriz, Ibai Atutxaren eskutik izango ditugu. Kultur ikasketak esaten dugunean, disiplina asko gustatzen dituen ikerketa eremu zabal bati buruz ari gara, askotan definitzea edo mugak zehaztea zaila den esparru bati buruz, gurutzatzen direlako bertan literatur ikasketak eta antropologia eta komunikazioaren inguruko ikerketak, eta teoria politikoa eta teoria feminista eta bertan, ez? Tradizio anglosajoitik datorren ikerketa esparru bat da, ez? Cultural Studies edo Cultural Studies deitu izan den horren aritik. Eta, horren ikerketa hildo horren ezaugarrietako batzuk dira, testuen edozein ontatako kultur testuen izaera ideologiko eta politikoan jartzen duela askotan oinarria, ez? Baita ere interesa duela goi kultura ez den horretan, ez? Popularra, herrikoia edo masa kulturaren analisira bideratu dira askotan mota honetako ikerketak. Beste interesgune handietako bat da subjektuen eraikuntza nola gauzatzen den, ez? Eta nola arrazak, generoak, sexualitateak edo klase sozialak baldintzatzen duen sujetu horien eraketa, eta hori nola kultur ekoizpenen eta kultur produktuen bidez ere sortzen, modelatzen eta modelatzen den, bai. Eta beraz, kultur testuak etengabe, soziologiatik, antropologiatik, teoria politikotik egindako ekarpenekin gurutzatzen ditu ikerketa lerro honek, bai. Eta orduan modulo honetan ere pixka bat horretan saiatuko gara, eta zehazki gai honetan, kultur ikasketa horien nondik norako orokorrak, importanteak diren autoreak, eta garrantzitsuak diren kontzeptu eta ideiak garatzea izango da batez ere egingo dugun lana, bai? Nik niri dagokidan atalean, hau da, online jardueren atal horretan bi zer egin proposatu dizkizuet. Lehenengoa izango da artikulu baten irakurketa eta komentario egitea. Artikulu hori da Joan Hollowsen Feminismo, Estudios Culturales y Cultura Popular. Eta, bertan egiten duena da pixka bat, feminismoak kultur ikasketetan ze ibilbide izan duen eta ze ekarpen egin dituen aztertzea. Eta baita ere, kultura popularra edo kultura herrikoiari dagokionez feminismotik zein irakurketa egin daitezken proposatzen du bertan Hollowsek. Ez orduan, horren inguruan eskatu dizuedana da, testu hori irakurri eta foroan komentatzea, bai? Galdera batzuk jarri dizkizuet, baina ez dut galdetegi bat bezala hartzea nahi, bale? Piskatzuei pentsarazteko edo lagungarri izango zizkizuen galderak direlakoan daude planteatuta, baina ez nuke nahi galdetegi moduan erantzutea, baizik eta, zuen iruzkin personal moduan. Bai, beraz, foroan bertan egiatzizazue, ez dokumentu bat erantzita, baizik eta foroan bertan egiatzitako testu moduan, ondoren gainontzekoek ere erantzun ahal izan dezaten, eta ikusi dezaten foroan bertan, bai? Eta bigarren jarduera izango da, terminoekin edo kontzeptuekin lotutako jarduera bat. Kultur ikasketen barruan, badago liburu oso importante bat, Raymond Williamsek egindako palabras clave edo keywords, ez? Eta, horren aritik baita ere, hiztegi formako zenbait lan egin izan dira, eta nik hemen proposatzen dizuet, oinarri bezala hartzea, Diccionario Latinoamericano de Estudios Culturales deitzen den liburu bat, eta beraz hiztegi bat da, kultur ikasketen inguruko hiztegi bat, eta termino bakoitzean, azaltzen da, termino horren bilakaera, eta kultur ikasketen barruan, nolako zer esan nahi izan duen, eta zer ikertu den horren inguruan, bai? Beraz, hortik abiatuta, egingo duguna da, guk ere olako hiztegi txiki bat sortu, 8 sarrerako hiztegi bat, ez? Hiztegi horretatik hautatu ditudan 8 kontzepturekin, ez? Kontzeptuetako batzuk dira diskurtsoa, edo hegemonia, edo gorputza, edo kultur industria, ez? Hau da, ikasketa kulturalen barruan zer esan handia duten kontzeptuak, bai? Orduan, zer da eskatuko dizuedana da? Wiki formatuan egingo dugu lanak asko
honetan, eta zuetariko bakoitzari esleituko dizuet kontzeptu horietako bat. Bai? Eta zuen lana izango da, bai, nik igoko dizuetan hiztegi horretako sarrera hori irakurtzea, saiatzea ulertzen, sintetizatzen, informazio gehiago behar baldin baduzue, saiatu bilatzen online dauden materialetatik, pixkat ulertzeko zailena zaizuen hori, edo zailtasunak baldin baituzue, eta norbait zuek ere, halako hiztegi sarrera bat osatzea. Bai, oinarri bezala hartuz, gaztelaniazko testu hortan daukazuen oinarria, baina, bueno, ez litzateke kontua litzateke izango itzulpen soil bat egitea, baizik eta zuek halako sintesi edo moldaketa bat egitea. Hori da. Eta beraz hori wiki moduan jarriko zenukete, bai? Beraz, bi zeregin horiek, Hollowsen artikulua irakurtzea eta hiztegi sarrera hori osatzea, lirateke astelehenetik hasi eta hurrengo asteko asteazkenen arte egiteko epea daukazuen zereginak. Eta bestalde, saio virtualei begira, izan bezala, Ibai Atutxa izango da saio horiek gidatuko dituena, eta ostiral arratsaldean eta larunbat goizean izango dira saio virtual horiek. Ostiraleko saio virtualari begira, berak 3 artikulu lantzeko asmoa dauka, eta 3 artikulu landu nahi ditu, egelan dauzkazuenak, baina zuetako bakoitzak artikulu bat landuko du, bai? Beraz, taldeka banatuko ditugu artikuluak, Stuart Hall, Gayatri Spivak eta Michel Foucaulten testu bana landuko duzue, talde txikietan saio virtualetan, bai? Hau da, ostiraleko saio horretan, lehenbizi 3 saio izango dituzue, hau da, zuetako bakoitzak saio bat izango du, baina 3 saio desberdina egongo dira, bai? Artikulu bakoitzak bere lanketa saioa izango du. Zehaztuko dizuegu ordutegia egelan bertan, bai, noiz hasita noiz bukatuko den saio bakoitza. Baina hau da, zuk esate baterako, Gayatri Spivaken testua irakurri behar baldin baduzu, testu horri dagokion online saio horretara, saio virtual horretara konektatu beharko duzu dagokizun orduan, bai, beraz, 3 edo 4 taldeetan landuko dituzue testu horiek. Beraz, ordurako, ostiral horretarako egokitu zaizuen testua, nik esango dizuet bakoitza zein testu irakurriko duen, egokitutako testu hori irakurrita izan beharko duzue, landuta izan beharko duzue, eta horrez gain, baik horlako oinarrizko galdera batzuk proposatuko dizkizue foroan artikuluei buruz pentsatzeko eta saio virtual horretara begira prestatuta izateko. Bai. Beraz, hori artikulu horren lanketa hurrengo asteko ostiralerako, hau da maiatzaren 8irako izan beharko zenukete egina. Eta azkenik, larunbatean maiatzaren 9ko saio horretan, kultur ikasketen eta pentsamendu kritikoaren denbora lerroa landuko duzue, eta gelan link moduan jarrita daukazue denbora lerro hori, eta horren inguruko jarduerak ingo dituzue, bai. Zehaztuko dizuegu ordutegia ere zehatzago, baina lehenbiziko saio batean, Ibairekin kolaboreteekin saio bat izango duzue, konexioa izango duzue, gero jarduera bat proposatuko dizue tartean, eta amairan berriro ere konexioa ingo duzue, kasu horretan talde guztiak batera, larunbateko saioa talde guztiak batera egingo duzue, eta komentatuko duzue, jarduera horretan ikusitakoa eta denbora lerroaren analisi kritiko hori egingo duzue. Bai, hemen esan dizuetan hau guztia, egelan uste dut argiago dagoela, zein kasutan, edo zein zalantza edo galdera baldin badukazue, baita ere galdetu forotik lasai, edo bestela nire emailare hor daukazue. Bai, beraz, hortxe dituzue aste honetako eta datorren asteko zereginak, eta animo lan hauekin.